Bilduk realitate berri bat sortu nahi du. Realitate hori Nafarroako etorkizuna da. Horretarako aldaketa euria ekimenaren baitan, artikan, larunbat honetan, jardunaldi batzuk antolatu ditugu. 10:00 hasi eta ordu batetan amaituko dira eta 17 lantalde osatuko dira 25 eremuei buruz aritzeko. Jardunaldi hauekin zer lortu nahi dugu? Prozesuarekin lortu nahi duguna. Nahi dugu Nafar gizartea aldaketaren ardatz bihurtzea eta politikan zeregin berri batzuk sortzea. Zuzen ere, Nafar gizartea bilakatzea aldaketa horren ardatz, haien ekarpenak biltzea eta etorkizunerako alternatiba bat sortzen hastea. Horregatik deitzen diogu Nafar jendarteari